Egunon, arratsaldeon edo gabon, Julen. Dena delakoa bai, ongi etorri Ongi etorri berriz ere gure podcast honetara ondion ez dakoela izenik edo bai, Julen. Bai, noski badaukala, ongi etorri ekosistemara, hain zuzen. Ekosistemara, oso ondo, oso ondo. Bueno, hirugarren atala ja, konturatu barik, bat bi, eta ja, hiru, Julen. Utzinaka, ja, lagunak egiten ari gara. Bai, eta gure zetonen lagunak egiten gabitz, baita. Bai. Bueno, aurreko kapituluan, bigarren kapituluan, ikasle bizitzaren inguruan berbaiten egon ginen, eta horretarako gurekin euki geben, Ane eta Iker, bigarren mailako ikasleak, eta gaur be, ikasle bizitzaren inguruan berbaiten jarraituko. Baina zer zango da ezberdintasuna orduan? Kapitulu honetan ingula ikasle bizitzaren inguruan berba, baina ikasle bizitza aurrekoan unibertsitatean eta gehiago hemen inguruan zentrau baldin baginen, gaur ingula ikasle bizitza unibertsitatetik kanpora dauen bizitza horren inguruan berba. Segin ez alzeo. Bai. Hori da, pixua, farra, lagunak, ez? Osasun mentala baita askotan dala tema bat ez dana berba egiten, baina unibertsitatean gure garapenian badakola zerrezana, eta orduan horren inguruan berba ingo du, eta bueno, holako kontzeptuen inguruan berba egiten egongo gara. Eta horretarako, gure gonbidatua, bueno, ja ikasle hoia da, baina txalo bero batez, gonbidatuko berez gure maira, gure unibertsitateko platora, eta hoxe, sartu da dira, Idoia Laidalga, ikusentzunezkoko ikasle, oia, txalo bero bat. Kaixo, Idoia, ongi, etorri. Gerturatu zure gana mikrofonoa. Horea, jarri eroso. Bueno, Idoia, badau bizitzia unibertsitatea eta gero? Bai, badau, perfecto. Julen badau. Eskerrik asko hurrengo kapitulu arte. Ez, hombre. Lasai, ongi, bueno, Idoia, guk izauketan zau apurua, baina aurkeztu zure burua gure ikusentzulea iri, ia laburki. Bueno, ni Idoia naiz, ointxe bertan 24 urte ditut, Eibartarra baina ja Atxabaltan bizi naiz. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi neban hemen Atxabaltan 2017tik 2021 batera, eta oin nau masterra ikasten eta lanian bai. Eta zelan, asko aldatu da unibertsitatea. Julen, okupauta hori, askotan definiziona zelan zauz okupauta nago. Osea, ondo zauz, ez okupauta nago. Hori da, nik uste estatus berri bat dala. Bai. Gaizki, esplikazio bat behar dau. Ongi, falso emoten dau, eta okupauta da, zintzoa. Ez dakot berbaiteko denporia. Hori da. Hori da. Bueno, eta orduan esan duzu badagoela bizitzea unibertsitatea gero. Gu gauzoin amildegi horretara jaitzen, lagurte banik eta gero. Edo ez begiratzen. Gu gauzo hor amildegi horretan ja TFG bukatuko orden eta gauze... Ez que oso gustura bizi gara ikasten orokorrian. Bai. Nik uste unibertsitatean tranquil bizi gara. Bai, guztiz. Dakagu segurtasun bat ditut 4 urte. Ta gero ja pentsauko da, berse pentsauko da. Baina 4 urtetan behintzat hemen etxian egongo nez. Bai, asko jota Erasmusera fatiko aukereak oso, baina bueno, badakizu behintzat unibertsitatean kargura zauzula, lasai zauzula, ez? Eta gero ja, eraikin zatzula beste ate eta bide danak. Bueno, eta zuk ze masterik ezabitzen exactamente? Oin nago ikasten fotografia dokumental. Guau. Argazkilaritza. Bai. Oso teknikoa, Bai. Eta hor badau teoria edo da dana praktika? Da dana praktika. Maravilla. Eta bidali zaituzte Ganara dokumental bat eitea bidali zaituzte. Zelan? Ganara bidali zaituzte. Oingoz esan dizte, urten etxetikan eta 6 ikusten dozu. Ja. Hala. Eta horreira dara argazkiak, ez? Dokumentau. Wow. Bueno, da. Beti goiaz kanpora begiratzen. Hori da, ez da beharrezkoa. Eta ez gara fijatzen etxetik, etxeko atia saldu eta pasilloan bertan ze dagoen bez. Ja, ikusi. Inoiz zenez jarri hortaz pentsailen. Zelako interesantia Idoia denporada dana. Ke guai, ke maravilla. Bueno, Julen, hasiera mongo gure 3 kontzeptuen mailei, Julenek 3 kontzeptu ekarri dago Idoia. Beti bezala, labur, 3 kontzeptuen maila, pues mendiak bezala, baina hemen erregeak ez, kontzeptuak bai, eta gaurko gaia definitzen dituzten 3 puntu klabe ukituko ditugunak. Orduan, lehenengoa, bizitza unibertsitarioarekin oso lotura handia daukana, pisua edo etxea. Hor dago. Bai. Erdi eta erdi, ez? Dauz ikasle erdi bizideanak pixuan, eretxabaletan, edo eskoriatzen, edo arrasaten, eta beste erdi. Neu gallego asko ezagutzen ditute, askotan morriña jota etxera garaiz bueltatzen dienak. Bai, ebaikia dauzulakoak lehenengo maila eta bi kanpuan eta gero etxera buelta egin. Baina, bueno, hemen gure urtean gutxienez superindependiente bat egongo da. Zuzeu, adibidez?
Super independiente? Bai, plan jada etxetik kanpo bizi nahi dagoen. Bueno, bai, etxetik kanpora bizi naiz, baina nire gurasotik kilometro batera. Orduan, genial. Bai, baina Hor bueno. badago, intentzio deklarazio bat. Bai. Etxetik Etxetik baina ez asko. Baina balixo dau. Bai, balixo dau. Bai, baina egisa da ikasle bizitzia pixuan ikia edo gurasoen etxean ikia totalmente ezberdina. Bat ez be hemen ikasita, porque aurreko kapituluan komentatu genuen bezala, Aretxabaleta ez da erraza etorteko. Orduan, bai. pizka bat isolatuta bezala dago, ez oinati bezain beste, baina... Eta zu ideia bizizan zinen gurasoen etxean laburte ikaste zeben? Eta nik ustot bizitzak eixen itxen emal autobusian hona etortzen etxian edo unibertsitadian baina. Bai, zen baina ondo, bestela, bai, ni etxian gero nintzen, gero... Hirugarren eta laugarren baian eukin eman alako tentazio txiki bat Atxabaltara etortzeko, Ibartikan Atxabaltara esango duzu, zeitzen dago honek, baina bai eukin eman tentazio txiki bat. Mentze kilometroa baino horretzau, ni baino gehiago. Autobus aurreztu behintzat edo, baina ez azkenian etxian gero nintzen. Eta ondo be, bai, etxian be gustora egoten da. Bai, nik uste bai. Eta autobusako tartea buruz, zedakaso esateko, porque ez dakit pizka bat denbora zautxe bat bezala ikusten dira. Nik hartu dut probetxua siestak botatzeko autobusian. Begira. Nire osasun mentala be bai izan da, indakat orduta laurden autobusian loitzeko. Ja, eta hartzen duzu, jartzen duzu zure musikia, zure zea. Bai, deskargau Spotify edo nahi duzuen aplikazioa musikia entzuteko podcast. Ipuña kontaken dagoenak edolako zer, eta deskonektau be bai, ez? Orduta laurden zuretzako da kasuin nahi dozuna. Bai, eta gero baita beste erosotasun bat, zoia zela orduta laurden eta gero etxera, edo nik ordu erdira gotelako txian, 20 minutu batzutan, eta ez duzunea etxera, ez dakit, afaixe igualin jakot. Bai. Beste... Gurasoekin bizi naiz. Gurasoekin bizi naiz, nire hirugarren mailan arte gurasoekin bizi zen naizela, eta izan da, como beste erosotasun. Ana jarrebarik dituzu, idoia. Nik aizpa bat nagusiagoa. Eta... nagusiagoa, Osea, bebai, nola bizitzen da ikasketak Ana jarrebekin etzian, porque hor... Nik oso ondo. Nik ez dut inongo problemarik euki gainera. 4 urteko diferentzia daka, orduan nik karreran hasi nintzenean berak jabukau zeban. Bueno. Ez dut talkarik euki bez. Bueno, ondo. Nik dakot anai bat eta arreba bat, eta izan da bastante zamurrazatik, ez da besta hor asako ikasi, ez gabitzik ikasten zuzen bidea UPV-en. Nik uste dut, gainera gukitzen dugun lana ez doiala etxian inbiar dut. Ja, bai. Nik inbiar duten lana unibertsitadian itxen dut, edo unibertsitatetik kanpo, baina ez etxian. Nik uste dut. Bai. Nik lan bizi izan dut. Bai, oso ados. Oso ados. Oin gainea jebeala ekin gauzela. Karga asko eruaten, eta orduan etxian zauz, etxeko ekin edo nahi duzu nahi txen. Baina nik hori gustora hartu dut, ez dutela euki etxian bezalo. Osa, pasatzen ditut 4 ordu unibertsitadian, bizitzako egunero 3 ordu autobusian, eta gero etxian egon bai unibertsitateko gauzekin egin ez. Ja, eta nik uste dut baita oso importantia dela, eta unibertsio honek asko bultzakaten dagoela dela, oporra diarian. Oporra diraz. Osa, jakinea duzu deskonektatzen be, bai. Osa, zure buru ezin da egon demora dinan, pam. Osa, deskantxo egin behar da buruak be, bai. Eta adibide oso garbi bada, oporretan nik bentzen nereko herriako danak ikusten benean, esaminekin jota arduratuta urtarrierako gu geuzela holaxen, osea, wow. Zego, olentzerok ekarritakoarekin jolasten ondino. Bai, hori da, osea, klaro, baiet. Bai, hori asko eskartzen da. Bai, egizan bai. Eta honekin oso lotuta dago gure gaurko bigarren puntu klabea, eta dela, azken boladan oso garrantzitsua bilakatuan zerbait, eta da osasun mentala. Nola gestionaten da osasun mentala unibertsitatean eta unibertsitatetik kanpo. Bueno, neu hau aprobetsatu nahi nun, esateko, ez dakit oindela zenbat jarri zan, baina justu kampus honek badauka, esango nuke fakultateko zerbait dela. Bai, fakultatekoa, bai. Eta badauka zerbitzu bat, osasun mentala zaintzeko, eskaintzen dauena, arreta psikologiko basiko eta oso eskergarria. Orduan, horrekin lotuta, zer egiten dugu buruekin ikasten ari garen bitartean, edo ja. Nik uste dut jakin behar duzula, osea, deskonektatzen jakin behar da. Osea, lehen esan dugu moduan, ezin zara egon zure bizitzako, zure etapa unibertsitarioko eguneko 24 orduak burua matxakatzen. Osea, buruak ez da funtzionatzen, zure gorputzak bez, eta azkenian, zure ingurukoak konturatzen dira horretaz, eta
behintzat gure gremisuan talde lana da principala, eta Bai. bat gaizki Bai. baldin badau, danok gauz gaizki. Bai. Orduan, jakin behar dozu, noiz esan behar dozun onarte, eta hemendik aurrera ja, edo ez dut hartuko telefonua, edo ez dut ingo ez dakiz baina geratu inbiot. Osea, hartu behar dozu azkenean bai ordutegi bat, zure burua matxakatzeko esango dugu. Orduanetatik orduanetara matxaka baldon nire burua, baina eske ordu hau, 5 eta 0 bat, ja ez dut burua matxakatzen. Osea, nik uste dut hori ikasi behar dugula itzen, ze bestela, eske egotia pentsatzen, bizarre entrego bedot ez dakiz eta nau gabeko laurak arte, osea, goizoko laurak arte, itzen ez dakiz, ja, lo siento, baina eske zure buruak ez dau funtzionatzen, oran, ikasi behar dozun modu baten organizatzen zure bizitzaia, itxeko klik eta esateko, jazta, oin naiz idoia ikusentzuneko, oin naiz nila. Eta eukido denbora niretzako. Bai, badau jentia funtzionekin dagoela, hola, badau jentia funtzionekin dagoela, eta esaten duzu, marabila, oza, gurtu esatia, funtzionekin botzu, entrega bat dakozuna, azkenengo gunen ikia dana, esaten duzu, genial, baina nire ez nik bentzet, kolapsa huiko neben, eta, oza, enostan, entzaten ezi burtengo, eta guztak izat presiño peian lan haitia, baina... Nik presiño peian itxen dut. Bai. Baina ez geixegiko presiñoa niretzako kaltegarrixa izango dana. Bai, horrekin adoz nau. Eta, osasun mentala esan duzula, Julen, ni apesetako, apeseta arreta psikologiko zerbitzuko erabiltzaile izan naiz, eta egisa esan gozada bada, psikologoak monten dutzen arretia, eta hori, nik tutoriari azaldu notzan zerbitzu horren berri jakit jaguran ebela, egun ostan guran eben informazioa, psikologia zerbitzutik nirekin harremanetan jarri zian, eta 10 saiotara arte egon naiz psikologoakin, eta wow, osea, niri bentzet, azkenengo urte hontarez, gehixen nik bentzet notatena, hori, lehen esaten gebena, amildegi bat erutzu, zela, karrera bukaketan denean, 1000 ateako zula, ez dakitzula zein, bai lagondoz lasaik esan, eta gauzairi badako importantzia emutera jaien. Eta orduan, nik oso ondo balorako neben, eta orduan, garrantzitsua ala baita esatia, bai emutexako la importantzia bat oneri hemen, eta bai zure tutoriak endako zuen konfiantziatik, eta hiletan harreman horreatik, zure ongizatia be, baloraiken dan gauza badala unibertsitate honetan, eta hori garrantzitsua. Bai, uste bala oso beharrezkoa den zerbait dela, baina justu fakultate honetan zentzua dauka horrelako zerbitzu bat egotia, uste dut lehenengo kapituluan aipatu genuen, karrera oso emozionala dalako. Eta enfasi handia egiten dalako emozioen kudeaketan, eta orduan nola esan egongo osasun mentala pizka bat zaintzeko zerbitzu bat. Neu momentu dut erabili izan, baina bai egon diela momentu batzuk esateko ez bakarrik klasean engertatzen ziren gauzagatik, osea gu hirurok era batean edo bestean unibertsitatean COVID-a bizi izan dugu. Orduan, hori kriston palo bat izan da. Bai. Ez dakit. Neu marabia bat iruditzen zait horrelako zerbitzu bat egotia. Eta beste zentroetan bebai implanta egingo nuke, duda gabe. Orduan. Nik justo ez neban euki zerbitzu hori, ni neuanian onjokan ez eguan. Baina junzan urtean, lanian egon nintzanean hemen, orduan hasi ziren bueltak ematen horri eta ustot hasi zirela ja. Eta nik bai eskertuko neban momentu batzutan, segun ze proiektutan, batez BGBL-ian eukigonun arazo txikitxo bat, eta horren bai eskertuko neban alo, kanpotik ikusitako perspektiba bat lagundu aldeztan niri gestionatzen nire buruan ze gauza pasatzen dira zen, edo zelan arreglau aldoten zeo zer eta oso ondo ibetzen jata, behintzat ja, eukitzia hemen... Bai, eskura, ez? Eskura, ikasle edan ondako. Oso ondo. Eta bai, egisa da, askotan burua ondo edo burua txarto egon, beti leku berdinera juten gara, eta da gure hirugarren kontzeptua, eta da farra, hor, hemen kuadrantes guztiz aldatu. Bai, este luego. Eta, karo, hau kurioso da, ze Aretzabaleta herri txikitxo bat da. Ez dut esan nahi, hemen mugimendurik ez dagoen, oin ikusiko duzuenez, nahiko juerga muntatzen ditugu, baina ez dakit, hiri bateko kampuseko bizitza unibertsitarioarekin zerikusirik, orduan, batez be, oin, pizka bat retrospektiban nola bizi izan duzu farra, idoia. A ber, ni ez naiz munduan juerga gehien botatzen ditun persona. Bueno, baina nik uste dut, eske, konparatzen dute Eibarren dagoen ambientian, behintzat nire kuadriakin eta mobitzen den ambientia, eta hemen herri txiki baten dagoen ambientia, eta asko sanua da. Bai. Ni, min urtetzen nintzanean,
gutxi urte nizela. Baina, urte naiz tranquil eta disfrutau dut, pilua, disfrutau dut nire gustuak itxusten jendiak, ezagutzen duzu jende diferentia, eta nik disfrutau dut askoz gehiago hemen, beste toki batzuetan, baina urte naiz zenian, ze hori, sanu haua da ambientia, da real haua, ez da hau, hainbeste posturio, jo que se, esango dugu, baina asko sanu haua da, niretzat. Bai, nik uste dut gure kursua justo pasaudan izan dela unibertsitateko epokan, guri lehenengo urtean COVID atorrexako. Lehenengo urtean, eta orduan, gure harremanak itxeko, guk sozializa itxeko geukan espazio hori, lehenengo unibertsitateko urteak, nik uste dut horretarako garrantzitsuena dianak, eta zu geixen balorako zunak, eta geixen zoia zena, ez dakit zentzu baten, kuarria ikera jentia ezauketara, eta apur bat, zoia zela, sokorro, esaten, en plan, kurro lagunakin, zati bestela bakarri nau, hori, dana, como errotik moztu eskuela, baina gero sinizketan dut izan dela, etorkizunean, bestelako taldetxo batzuk itxeko, ez dakit, onuragarrixa izan den, prozesu bat izan dela, bizi izan duna, igual bigarren mailan egon ginen super separauta bi taldetan, eta hirugarren mailan ahaztu ginenean, izan zen, nik, igual personanekin ez dut inbi urte honetan berba, baina topot kriston altxorra, derrepente edo ine hori asko bertatu da. Bai. Asko bertatu da. Neu jende asko ikusi dute pasiotatik esate baina, nola ez dut itzegin lehenago pertsona honekin. Bai. Ez dakizen bat urtetan. Eta hori politza da, bai. Nik uste oso... Jo, Jule, zuketan nik lehenengo bigarren maiatan, ez ginen, nik izan zein zan. Eta oin? Eta oin begira, podcast bat elkarrekin iten. Hombre. Baina hori, orduan, zuk esaten duzuna ez, ambiente hori, nik uste dut, berdina topaikin dutela, leheneguen, igual, bizitingen farra ez, hor, ininbiozu, bai, hori da, bai, unibertsiadan hori da, ininbio, derri horrez, bizi, eta guri izan da, ezki, zino zuen, zati COVID-a dau, eta imenetan, aprobetxekin duzunean, eta orduan ikustot, gehiago dela, kantidadia baino kalidadia izan dela. Orduan, irugarren eta laugarren mailan, ondion ez da laukatu eta ondion, geratuko xaku julen. Espero, indik farra batzuk botatzia. Bai, orduan ikustot, gehiago izan dela, kalidadia bilaketara, eta ustot, hor identifikatu zentzionez. Zurekin bai. Zein gogoratzen duzu beren, zeure unibertsitate momentutik? Farrariko berena. Farrariko nena, txabalta beti. Baina urte bat dauka, zango zenuke, ez dakize urteko txabalta izan zenuen. Osa, txabaltan bigarren urtia, baina ez dakit noiz izan zen. Zeuren bigarren mailakoa. Guk bakarrik, txabalta bat bizi izan. Karo, bueno, bat eta erdi. Bat eta erdi. Eta gisa esan da, COVID-a garaian egin zan txabalta, por cierto da. Unibertsitateko jaia. Hori da, kampus honetako jaia. Gero magisekoek daukate txomintxapel. Osea, pizka bat desanexio nabe egin ginen txomintxapeletik, eta sortu zen txabalta. Eta oin juten gara txabalta, eta txomintxapelera, noski. Magisekoak, ez dakizegatik, txabaltara ez dira normalian hainbeste torten. Ez da gulako eran biharri, Julen. Aketako eskoriatzen. Ondo dauz. Maite ditugu, Bai. Ondoan maite ditugu. Baina... Hori, sumea baina oso ona esango nuke txabalta definitzeko. Bai. Ez que, hemen berri horrepikatzen, ez da kalidadia. Bai. Ez que, gero, maila guztien artean dakagu relazioa, ez da nire lakoekin bakarri relazionatzen izan, nik zuekin, ez dakin noiz ineban alako konfiantza moduko bat, baina, erbat nahiko edari ezberdintasun dakagu, baina, ez dakit, sortzen da familia moduko bat unibertsitate osoan, ez garen ezain beste bez, eskertzen dozula be, bai ez beti, ez da beti zure klasikuekin egon behar zarelako, baina ezagutzen dozulako perfil diferentetako jendia eta eskertzen dozulako pila bat be, bai. Bai, hori da, ez? Aurreko ataletan komentatzen geben, talde giro hori edo komunitate izate hori, ez? Azkenean asko dagoela unibertsitatea. Hain ikuste gu, falta motaten dugula beste mailakoekin pizka bat harreman gehiago izatea. Bai. Laugarren mailan aizla huitzen zara. Bai. Eta hirugarren mailan be, horri nabari genuen, eta ez dakit justu gure promozioa dan. Ez que Julen guri, mailarteko harremanak, en plan... Baina, orduan, labur bildu esakegu kalitatea. Amen? Bai. Dakagu, kalitate, kilometro zero, jaia de kalidad, orduan... Hola, ondo saltzen du, Julen, oso ondo. Bai, ez dakit. Oin, ondo baderitzu zue, emango diogu paso gure kolaboratzaile maiteari. Gaur, oraindik agertu estan pertsona bat, izango da. Eta,
lehen esan dit bizkat, badaukala, oin farrai buruz itzein dugula, badauka ikasle honaren testa, guretzako. Begira. Berak azalduko dago beto, txalo bero bat, guztiok Leire Llanoentzat. Aupa! Kaixo Leire, Kaixo ongi etorri gure Leire. podcastera. Gabon egunon ez dakit oso ondi. Amen. Pero bueno. Ordu guztiak egokiak ikusteko orduan. Claro. Bueno, pues nik ekarri zuet, bueno, ez dakit tokatzen zen aurkezpen nire egitea, oia... Bai, noski aurkeztu zure burua. Iratik euren burua aurkeztu baino orduan mesedez. Bueno, pues ni Leire naiz, txantrakoa naiz, Iruñeko auzo batekoa, 25 urte ditut, eta zuek ez bezala, bueno, Idoiari ez zaio tokatu bi ibilbideen bereizpen hori, pero bueno, pues ni naiz lehenengo ibilbidekoa dela Hori da. sormena, film laburra eta guzti. Beti aipatu dugu hemen, bigarren ibilbideko diktadura. Defendatzailea garela. Hori da, baina... eta esarri dugula, hemen daukogu zaitugu. gure errefuxiatua lehenengo ibilbidekoa. Eta hori, eta orduan, pues bueno, oraintxe ekarri dizuet Julenek esan duen bezala, ikaslonaren testa, pixkat aber... Ezagutzeko, no? Pixkat gure unibertsitatean zelako gauzak egiten diren, nola zareten zuek ere, izan zareten, Idoiaren kasuan. Orduan, pues nahi behuza hasiko gara. Bai. Egingo izkizuet, 4-5 galdera, Bai. eta emango izkizuet erantzunak. Osea, tipo test. Hori da. Orduan, zuek ere justifikatu beharko duzue. Vale, orduan, hasiko gara lehenbiziko galderarekin. Vale, imaginatu gaur osteguna dela, Uy, empezamos mal. eta klasekiekin batera, Gasteizera zoaztela juergan, ze Gasteizago Aretxabaletatik oso hurbil. Orduan, Gasteizera zoaztela juerga, pero bihar daukazue klase goizeko 8:30. Orduan, zer da bihar egingo duzuena, bihar goizean? Juergan irten, sekulako juerga bota, eta gero etxean lo egiten geratu, eta klasera ez agertu, obviamente. Obviamente. Badakigu zein dan zure erantzuna, Leire. Bigarrena, venga, me rajo, eta naiz juergan aterako eta bihar klasera joango naiz. Ze aukera, hirugarrena, gau pasa egin, eta zuzenan etxetik pasa gabe, etxetik pasa motxila hartu, eta klasera. Mirargi geratu da. Bai. Bueno, nik uste dut, nik haingo neben gehiago jorran irten, bueno, segun zer klase dauen. Nik hori esan beharren, baju esango dut, baina segun ze irakaslerekin. Bai, segun ze irakaslerekin eta segun ze klase da. Segun irakaslea. Bai. A ber, eski irakaslea delako bai, segun ze klase da, orduan. Jarriko hori. Orduan, ne galdera Idoia, norekin jungo zinateke klasera. Hori da. Nik jura erangote. Neu Idoiaren antzeko esango nuke. Eta ez bakarrik, klasera. adibidez, jo me voy a mojar. Venga. Adibidez, goztinen klasea jungo nintzateke. Hombre, obviamente, ni bai. Batetik, oso kantzauta baldin manago, Ezin da igual nik incluso egin. siesta botatzen dolako. Baina bestetik justo, osea, ez dakit, pentsatzia, juerga bat eta gero, beti dator ondo, jakiteko aurreko gauan, segin dozun, eta segin ez dozun. Edo igual pentsaiken duzu ondion toa, beto goztin da apur bat ez, hor, goztin da unibertsitateako irakasle bat, ez dakit, igual ikusten Bueno, dagoenak noski. ez dakila zeinan, baina irakasle marabilloso bat, eta askotan ikendotzu asko hausnarkete orduan, imagino juerga bat eta gero, imagino gau pasat eta gero, Ez que nik uste nire bizitza aldatuko zauela. Osea, imagino zela gau pasa bat eta gero goztinen klase batera hausnarketa hilera. Claro, hau esan da Ez, neu esaten igual dut, marabila bada zure hausnarketia. nego komentaten dut, jakinda, Gasteizera juna zenian, bi aldiz izan diela, urrengo egunean ez presentziala zegoela, orduan. Claro. Bai. Hori be. No es muy objetivo, esan nahi dut. Bueno, baina nik uste dut, Dena da, no, antolatzea egutegi hori, no? Adalo egin. Presentzialak lan Ada, autonomoa. nik, eske nik Ez, nengo nemen neu, seguramente. a ber, asumidu nahi baituzu kontsekuentziak juten za klasea. Nik klasera joango nintzen. Nik klasera joango nintzen, baina berandu. Ez dutelako eraten, orduan, pasako jatan bakarra izango zala lokartzia ez dutelako lorikin. Nekea, ez? Nekea, baina bestela...
dakit. Hori da, gaina, resaka bat izateko ez duzu Gasteizea juergan jun behar. Hori da. Pizka bat geratu klasea eta gero zerbait hartzen, igual urrengo eguna bebai, nahiko jodituta egon Komplikau da. zaitezke. Nolakoak dira aretxaletako asteazkenak? Begira, nola hainbeste pintxo ematen dizuten, pintxopotea dau, aretzabaletan, asteazkenetan, eta taberna bakoitzan ateaten dizute olako pintxo txiki batzuk, eta zeu, pintxoa jatearen gaitzagiarekin, pues kaina bat, eta beste bat, eta juten zara afalduta, baina sekulako meloiakin etxea. Claro. Pasatza dugu, noiz bai. Bai, eta beti nahi gabe, esan nahi dut. Bueltatxo bat etxera. Nahi tabalitz, Gasteizea jungo inateke. Claro. Hori da. Bueno, pues hau ja alde batera utzita, no? Hemen badakigu gure unibertsitatean lanen entregak egiten direla Moodleen, ez? Bai. Ordan, Bai. bale, jargo zaituztet kontekstuan ez, daukazue Moodleen lan entrega bat, eta falta dira 10 minutu entregarako. Pero juergan ateratzagatik eta bedarretan kafeak hartzen geratzagatik ez duzuela amaitu. Orduan, ze gertatuko da? A. Presaka eta korrika. Nahiko txapuza den zeo zer amaitzen saiatuko zara eta entregatuko duzu. B. Erdigan orazkoa baina amaitu gabe dagoen zeo zer. Entregatuko duzu eta hurrengo egunean aitzakia batekin pues, moduloko irakasleari negar egingo diozu. Eta C. Erantzun guztiak zuzenak dira. Nik beste truko bat horretarako. Baina, D. Osea, zuk ustot Moodleen entregaiten baldin bozu, Drive-eko dokumentu bat konpartitzen baldin bozu, entregaiten dozu, baina editaiten jarraituzeke. Ordan hori da maravilla bat. Ordan, zuk entregaiten dozu, 11 eta 59, baina, klaro, igual zazuko izok ordu bisak arte, taka. Eta, bueno, berandu behaldia entregau, baina, klaro, gorri zagerketan da, orduan, segun irakaslek ez dutu hartzen. Baina, bueno, nire trukoa hori da. Ez dakit noiz betxera erabili duzu, naizen bakarra. Nik bai. Baina gero beste bat bai da, de aukera da, osea, tal cual indosu moduan entregau eta azertela loka eta hori bidaldu eta pues dakat bigarren bertsio bat eta nebos bidaliko dut. Edo hori behozo nahi eman de, Bigarren ustot ez bertsioa dut zer regala. finala entregau. Jo, eske gaizki esportau da. Hori da, bitu. Niri pasazutza behin. Ez dut irakaslaren izena esango, graduatu arte. Berak jakingo du, hau ikusten duen momentu. Musu bat berarentzat. Entregatu nuen lan bat amaitu gabe, hau izango zen bigarren mailan edo. Hor ja pista gehiagin ematen eza, leire. Nion pixkat irakasle horri esan ez, bueno, pues ya hasta suspenditzen dauzunerako, baukat kasilan amaituta, zure zuzenketak, eta listo. Eta notak ikustean ikusi nuen nire C hori, 5 hori, ije, jazta. Badaukat trukoa betirako. Osea, hau ez dut gainditu, hau gainditu didate. Osea, de negarein. Izango litzateke. Negarekin, pero C ja gaindituta, pos Bai. batekin, pospozik. Neu dakat beste truko bat, dela askoz makarragoa. Eta da, lan idatzi bat bada, zeu Worden entregatu dezakezu, eta Wordeko artxiboai, izenai, formatuari, letrak aldatuz, korruptua bidaltzen dozu. Eta gero, bidalita korruptua, ezin dute ireki, eta esan dute, ezin du ireki, eta zo, ai, txarto bidali da. Julen, gauza bat. Zergatik ari gara un laugarren mailan. Es que, claro. Ikasle Gure zati, igual hori biute fejiakin. Banekixan, Orduan zeu, benevolentia izan zara. Baina banekixan hori. Neu baten bakarrik egin dut, eta ez da unibertsitatean izan. Ke guai, maravilla bat. Igual tefejian azkenengo entrega. Ez tefegia ezin da. Tefegia artxiboa txarto entregaten moduzu, tuture jakingo da horreko astean dokumentua ez dala aldatu. Orduan, Ja. apetxu gaben barko dugu. Bueno, pues gero jarraitzeko, hemen baukagu gure mailegutza zerbitzu maravilloso. Musu bat aientzat, musu oso handi bat aientzat. Bai. Bueno, nik hau guztia bigaldera hauek esango ditut langile oia izan nahi zen bezala. Claro. Pero bueno. Vale, imaginatu, Julen eta Jonek zarete bigarren ibilbidekoak, pero bueno, pues poneros ahí, ¿no? Guztia Imaginatu sortzaileak zaretela. Bai. Oie. Daramagu capítulo con
no? Ez gara. Ez gara ofendiuko. Na tope, pues orain jarri gure... Osea, negar egin dugu ja da. orduan. Vale, pues imaginatu, zaudetela film laburraren grabaketan, ozuen grabaketa batetan. Eta... Lo que sea que hagáis. Hori da, osea, apurratola, Vale. Eta horretarako, pues, erabiltzen ari zarete unibertsitateko materiala. Kontratu zarete izan dituztela grabaketetan pues, arazo batzuk eta grabaketak luztatuko dira pare bat egun gehiago. Orduan, karo, amaitu zaizue ja materialaren erreserba. Eta beste ikasle batzuek behar dute, ze daude, pues, bueno, film laburreko beste talde batzuk, laugarren mailako GBLak, eta bar. Orduan, zuek eta zuen taldeak zer egingo duzue? A. Materiala txintxo itzuli. Eta grabazioetan atera duzuen pues, materialarekin korto erdi dezente bat atera. B. Mailegu zerbitzura deitu eta erreserba luzatzen saiatu. Edo C. Grabaketa normal jarraitu. Mailegu zerbitzura ez deitu ez da idatzi. Materiala itzuli behar duzuenaren oroitarazpen korreoak jaso. Baina ez da irekiere egin. Eta biegun barru, materiala itzuli, ezer gertatu ez balitz bezala. Eta gainera, mailegu zerbitzuko langilari errua bota, komila artean, esanez gaizki ulertu zutela entregaren egun... Leireni galdera bat daukat zuetzat. Zenbat sufritu duzu maile gutzen? Pixkat. Osa, ni naiz C haundi bat. Osa, naiz C... Jone! Baina gigantia. Osa, ez dut gura horitia, baina eski initzen dut, osa... Eski nik hori gona. Beldurra mondoztazu momentu Te lo honetan. juro. Berenda. Eta gaina behin dozta idiart, ez dut... Bai, gutaz, Pa qué? Buau, bai, ni zen naiz. Osea, Ke mala. zeun maile gutza izan biharrean polizia izango bazen korreoak ez da ireki bez. Ez, osea... Ni nintzen... Ez dut gure izatea. Polizia pasa. Bai da, whatsappetik azten zen jone maite, tania, genial. Bai, La ni zen naiz confianza gura asko. barik. Esaten dute. Ni Eta saiauko iruditzen nintzen, pues berba itzen, mailegoko Hori da. tinta bueltatzen. Ni Txintxo. txintxua naiz. Saiatzeagatik ez da zer galtzen. Gero, ez esaten baizu, nik uste bueltako nukela. Eta... Txintxo bueltatu eta zure kortua... No. Ez daukera bat. Nere ustez, hori etze benik inokingo. Bueno, pues igual, de repentean, fin laburra, 10 minutuko iraupena izatetik, 2 minutura pasada, baina... Izan diasa resolutiba. Hori da, Bai, erresilientea, Jone? erresilientea. Hombre, eske nekin gonen Z, eta garo gainera bezan, eske estoian materiala, eske gauza bat, eske material gutxi da unibertsitate honetan, Ez da ospilarik, baina orduan, arraka. Organizatzen gara. Baina, claro. Hori bai. Bai, nik hori A ber, esan beharra daukagu saia, uste dut, saia dala, guztia hartuta egotia eta horrelako egoera baten egotia. Normalian, gaina... Bueno, fin laburrak bueno, eta GBL-jak bai. itxen dauzenean, Bai. baina... Ados. Bueno, baina hain beste kamara totxoa Zuk ez duzu batzuk hori ekarri hau. jakin. Ez, neu ez naz sortzaia. Bueno, ja bigaldera, falta zezkigu bakarrik. Venga, bota. Hau da, aber oroitzen duzuen, COVID garaian, materiala itzuli behar genuenean, mailegu zerbitzuan, itzuli behar zen desinfektatuta. Suposatzen zen. Ez. Orduan, hori, imaginatu grabaketa bat amaitu berri duzuela, eta materiala itzuli behar duzuela. Eta mailegu zerbitzuko langileak, pues, beti bezala galdetu dizue, ea desinfektatu duzuen materiala. Zein zen zuen erantzuna? Bai. Orduan. Zure atzean- Agur. Obviamente ez duzu desinfektatu, vale? Osea, orduan, zer esango diozu hori justifikatzeko. Neu are gehiago, bera, galdetu baino lehen, esaten nion, amenutziko dizut desinfektauta dago da, Nik hori neban. eta Bai. inork ez dit galdetu, esaten zuen, mira, aplikatua ikusten ziaten edo, eta egisa da, ez nuen desinfektatzen, baina eske tramite bat besteik esan nahi dute. COVID-a hartu behar bazenun, hartu behar zenun. Bai. Eta esan materialagatik izango. Bueno, nik bakit, bueno, guk esaten genuen ere batzutan, ez genuela materiala erabili, Bai. ez desinfektatzen.
Eta, obviamente, erabilia genuen. Horia da, el siguiente nivel, Nire behin pasau jatan, entregau nebala eta esan zizten, desinfektau dozu, eta ez neban azkar reakzionau. Orduan, ez neban, eta esan zizten, lasa egingot niktari. Hartu. Wow. Eskerrik asko. Gora maile guztako Gora maile gutza da gaurko titularra. oso komprometitua. Bueno, eta zintzu dira hiru aukerak? Bueno, Ja erantzun dugu, baina, bueno. Zure Bai. atzean dagoen jende guztiaren aurrean, 5 minutu pasa material guztia desinfektatzen. Uf, hori ez dakite san sexia edo oso ridikulua, Plan. Bai. Bigarrenean. Claramente. Be aukera zen etxean desinfektatu duzula esan, eta ze aukera zen ez desinfektatzeko materiala ez duzulako erabili. Wow. Bueno, nire akordaken ez, justo COVID arraponeben grabaketa baten, eta nintzen bakarrak kotxean eukan, orduan geratu zen material danan ere kotxean, eta jau nintzen etxera, eta gaizkin eguen, eta total, COVID positibo. Eta deitu nostan, Idoia Astigarragak, graduko koordinatzaileak esaten, Jone, material dana kotxean dakosuna, igo zure etxera. Total, ni zintzela nire kuartotik urten, ikusten duzu nire familia dana, maskariakin eta guantiakin, nire gure material dana jaso, eta nire kuartora sartzen, banan, eta gainean, igual, 3 kamera, ez da izen bat tripode, no seke, eta ni hor, ai ama, zati, klaro, esaten nostan, kotxian ez jare materiala. Digo, ez da izen bat €100, bai, total, ni baino geixo balixo bela material horredan. Eta orduan, etxean 5 gara nerekin bat, danak nire kuartora, pasilloan, material lan egoten. Bueno, gutxienez aste batez home studio bat izan zenun. Bai, Ez zara kejau. Ez ez kejau. Horrik hasi nuen materiala erabiltzen, ez. Baina, bueno, bai, bastante gracioso izan zen hori. Eta Azkena. azkenik amaitzeko, bakigu ez, gure unibertsitatean, lan gehienak egiten ditugula lantaldean. Bai. Vale, pues imaginatu behar duzu orain, modulo honetan, lantaldean ibilizaretela, eta bakoitza talde ezberdin batean, zuek bakarrik egin duzuela, pues 5 pertsonen lana. Orduan, gaur duzu aurkezpen eguna, eta galdera da, zer da gertatuko dena, zer egingo duzuen zuek. A, aurkezpen normala egin, sin más, arazori gabe. B, zure taldekidei aurkezpenera ez agertzeko esan, eta irakasleari txibatu, zuk bakarrik egin duzula lan guztia. Baldagori egin dauen norbaitek. Edo ze, guztiok aurkezpena egin normal, eta gero notak jartzerak orduan, nota grupala da, orduan guztion 8 hori ikusi duzunean, o enteratu zarenean taldekidekera atera dutela zure nota berdina, orduan irakaslari nota erreklamatu eta kontatzea, pues, zuk egin duzula lan guztia, bakarrik. Nik uste nahiko argi dagoela. Nik B. Esango esatei, ez etorteko aurkezpenera, eta txiba. Jo nezia. Qué radical. Ez que hine ben, hori ben, bai. En plan de, bueno, gaur aurkezpena kontanik esanen, ja, ba, ez etorri meze. Bueno, oso ondo iruditzen jata en sí. Osea, Es que, diva. Es que ez neban lagako nire taldean hori pasatzen. Lo primero, osea, ni konturetzen manez nagoela ni bakarrik itzen lan, osea, hasieratik anitzen duzu, osea, nik ez dut entregau biharrau. bai, baina, niri peze esat, osea, bai, baina eske nik dakot como nire filosofia bat, en plan, 21 urte edo, 19 Bai, urte hori dako bai. persona bateri, enez egon behar reklamaiten, osea, enei zinobe behari egoteko reklamaiten beak PowerPoint bat imi dauela. Orduan da, zuk ez bozu egiten, nik ingot. Baina gero, ez dut horri aurkezpenera. Lehenengo toke hori itzen, eta zualo, tu... Bai, hombre, lehenengoa bai, Bai. baina lehenengo eta gero ez balden bau egiten, zaten dut. Ah, bai, hori bai. Genial. Posingon nik, eta gero ja... Baina gero zuri izena ez dut jarriko. Nik uste garrantzitsua dela. Osea, Bai. hasieratik Kurtso batean, maila batean pasaz zitzaidan. Bai. Taldeki batzuekin, arreta deitu eta ez zuten deus egiten, jarraitzen zuten deus egin gabe, eta irakasleek beraiek ere esan zeguten taldea banatzeko. Bai. Eta hola egin genuen. hala ere beti geratzen da argi nork egiten dau lan eta nork ez dauen egiten. Neri hori pasatu Orduan, zitzaidan GBL-ean. herria zurekin, Idoia. Wow. Ez que, gran melon, talde lanena. Bueno, gu bakarrik egin behar dugu.
Bai, gu bakarrik. Zuta bi Bai. hori, Jone. Bai. Zuek bixo. Dualakuak. Dualekuak. Eta eske talderan gauza marabiosua, baina beste momentu batzuen esaten duzu begira. Zu bakarrik bakiten muzu lanaz, hau zu bakarrik zure kontrola dakozu, zure lana dakozu, eta zera, importantea dela taldean lan egiten jakitea, Bai. obviamente. Eta dauzela lan batzuk, inbezula talde batzuen, esatunak guztaiken, jakiteko. Eta lehen ez dugu erresilente izateko bizitzan, baina batzutan, osea, apes eta zerbitzura ditu bezu, zati bestela, ez da ondo. Orduan, bai. Baina, bueno. Ez euki zalantzarik apeseta editzeko ala ere. Ez, claro. Bueno, zer, Neiko, Leire, Nik amaitut. bugatu duzu? Bai, Etxeko lanakin ja orduan? bai, ez dakit oso ikasle. Ikasle ona gara. Jone ez. Iroia igual salbatzen da. Ni naiz ikasle ona, naiz, zure lagunez baldin ba naiz, ni pelotia naiz, la uste. Baina, gero langillo naiz, lezin izan, bueno, ez da... Langila bai bazara. Noiz Baina, benka, bueno. segun moduloa, pentsaken dut segun irakaslea. En fin. Bueno, Baleire, eskerrik asko superguai Bai, egon da. noski. Oso dinamiko izan da. Eskerrik asko Zure bai partetik. Idoiari. Claro. Gurekin tartetxo hau eskaintzeagatik. Eta etorkizunean bizitza dagoela bai. konfirmaitiarre, Bai, bai. hori da. Bai. Guk posik ikusi dugu, sinistu nahi dute benetan posik dagoela, eta Bai, baina universidadera vuelta. Hombre, claro. Hori bai. Si hemen lan vuelve a egiten casa, ikusten duzu vuelve. zure burua. Universidadian? Bai. Junzan urtean egon nintzen lanian, hemen. Eta berriz lan egiten. Gustauko jatan, momenturen baten sartzeak kolaboratzaile moduan, tipo ekaitz. Begira. Hori lanpostu privilegiatu da. Bai. Baina ez dakiz gustatzen jata eta ikusten dut nire burua, bai, hortan, ez dut esan biharringo nebala superrondo, baina Bueno. nik uste dut ondo moldauko nintzela gaztiekin, eta bereikin erakusten, ni erakusten, baina beraiek, bai, ona dator jendia ja aurretikan formakuntza badakan, eta badakizana benetan gauzak itzen, eta azkenean danok ikasten dugutan nongandik. Bai, hori Ez dakit, txolako sositxea guztoko jatan. Nahi Qué bien. baduzue. Bueno, Ni baina presna. gu, espero dugu ja ez egotea, zuzatu zenerako. Bueno, igual angile moduan. Hori da, igual edo, langileen edo modua. behintzat hemen lan egiten egotea. Bai. Ba... Kirol zerbitzuan, gustatuko Bai, litzateke kirol niri zerbitzuan, sartzea, adibidez. Estraba, ez diren akordau. Bueno, eskerrik asko bikote eta zuri baita, Julen. Noski, placer bat, beti bezala, eta urrengo kapituluan, pixka bat arituko gara, irakaslei buruz, gai garrantzitsua. Bai. Eta Beste meloi bat ona ekarri gaituen gai nagusiari buruz, kredituak. Orduan, benetan interesa baldin baduzue, gera zaitezke gurekin. Mi Hori da. esker. Mi esker, eta hurrengora arte. Aio! Topa! Agur. Eh!